Plazan aritzen naiz kantuan, tarteka gehixio, tarteka gutxixio. Giarran dena sekulan soberak ezkatu plazan zenbatera inoko presentzia dudan, edo behintzat galdera horrek nau soberak ezkatzen. Gehiago kezkatzen nau presentzia hori dudan momentuan nola eri naizen eta nola erantzuten diodan, ez? Ongi da autoexigentea izatea, autokritikoa, baina maiz kritikak ezin dio ere, edo autokritika horrek, edo autoexigentzia horrek ezin du oinarria antzi, ez? Eta maiz hori gertatzen da, hasten zira, zure buruari behira, barnera behira, tarratuzu hau gaizkin dut, hau hobeki egin behar nuen, baina bertsotan beti hobein liteke, eta momentu batean klak bat ere egin behar da, edo urrats bat, edo nik behintzat egin behar izan dut, ni gozatzera noa bertsotara, ni ongi pasatzera noa, eta badakit gainera jendea gehiago gozatzen duela ni gozatzera baldin manoa, beraz. Autoexigentzia ona da, baina neurrian, ez? Nik uste dut edo nik bederen hala bizi dut, etengabe bertsoa bada norbere bilaketa bat, ez? Pixka bat holtzan eta holtzaz gain, pixka bat bertsolariaren pertsonaia hori guk elikatzen dugu eta guk marrazten dugu eta guk eskaintzen diogu entzuleari gure pertsonaia, ez? Bertsolaria, baina bertsolari pertsonaia erranen nuke, ez? Nolaz bait, naiz eta odei izan, holtzan eta holtzatik kanpo, jendeak bertsolari bat bezala identifikatzen zaitu, bertsolari mota edo bat bezala, eta pixka bat hori da nire lekua aurkitzea, ez? Nik ze bertsolari mota eskaini nahi dut, edo ze bertsolari mota naiz, jadanik, eta zer ez dut maite, zer maite dut egiten dudanetik, entzuten naizelarik zerk jenatzen edo zerk trabatzen hau, eta zer maite dut, ez? Orduan pixka bat gauza horiek identifikatuz, nire lekua aurkitzea diodalarik da ni neure buruarekiko leku bat aurkitzea, ez? Eta pixka bat, barnera begira eta zangoak lurrean, momentu bakotxean transmititzen ari naizen hori, zer den, edo bederen erabakitzen, edo saiatzen ari naiz erabakitzen zer eskaini nahi nuken eta zer leku izan nahi nuken nik neure baitan, gero hortik abiatzen baita, kanpora begira izan den duzun lekua, ez? Ni alegin berezi bat iten ari naiz, kontzientziara edo autu izatera eramaten, ze ikuspegi nahi nuken eskaini, gaiei begira, azkenean nire nortasunaren ze parte emateko gai naiz bertsotan, ez? Pixka bat hori da nire galdera. Nire nortasunaren zer eman nezake gai bat jartzen didatelarik, holtza batean naizelarik, bersoafari batean naizelarik, txapelketan naizelarik, nundik begiratu nahi diet gauzei, ez? Pixka bat niretik bai, baina zer berri edo desberdin edo eskaini nezaketan. Nik uste bereziki dela bertsolariaren nortasuna agertzea. Ezin baita 10 segunduz, 20 segunduz gogoeta bat egin, gaia entzun, gogoetatu, bertsotan jarri eta bota. Hori ezinezkoa da. Beraz, hor zer egin dezakezu lehenago, bertsoa egin ez, bertsoa bota ere, prestatu ez. Egin dezakezuna da gogoeta preste eraman. Orduan pixka bat hori da nik egiten dudan edo gehien maite dudan lan eremua bertsoarekin ari naizelarik, ez? Eta hortan dut nire alegin puntua edo hortan dago. Bereziki nire nortasunaren parte bat usteko bersotan. Nahi nuke iristen denerako berso gozez egon nahi nuke, gogoz, fresko. Eta hori nola iten den, ez dakit nola iritsi behar den puntu-puntuan txapelketara, baina txapelketan nagusiari begira lanketan beste urrats bat eman nahi nuke. Eta agian, lehen aipatzen duen bezala, ikusiko ez den urrats bat izanen da behar bada ezingo dut urrats hortatik ezer eskaini, eta behar bada bai. Rapean ari den bertsolari bat naiz, beraz, rapero bertsolari bat erran liteke, baina rapa da gauza bat eta bertsoa beste bat. Eta niretzat beti izan dira bi gauza erabat desberdin,
erranen nuke gainera rapa ezagutu eta maitatu nuela bertsoa aintzin. Jendeak oso hurbil ikusten dituen bi gauza dira, baina niretzat bai sortzerak orduan eta entzuterak orduan eta batek ematen didana eta besteak ematen didana biziki desberdina da. Eta nik adibidez rapean lantzen ditudan gai batzuk badakit sekulan ez ditudala landuko bertsotan. Enaizelako gai, behar ba, emozioak gaina hartuko didalako. Nik badakit testu bat idazten negarrin dezakedala, baina berso bat kantatzen ezin dudala negarregin holtzan. Edo behintzat, ez dudala nire burua estuasun hortaraino eraman nahi. Eta orduan, rapak duena alde hortatik biziki ona da, sortzen duzu momentua eta eskaintzen duzuna bi momentu erabat desberdin direla. Eta orduan sortu duzularik eta sortzean izan dituzun emozioak gaindituta zoaz hori kantatzera gero. Orduan alde hortatik aukera ematen dit beste gai batzuk lantzeko, barnera gehiago begiratzeko eta nola erran, gutxio zentsuratzeko neure burua. Ez da erabat betetzen hauen zerbait bersoak idaztea. Rapa idaztea bai. Orduan, bai, erranen nuke beste bertsolari batzuentzat bertso paperak edo bertso idatziak bete dezaken errola betetzen duela neurri batean rapak niretzako. Eta bapatean ari gira gaiekin hainitzetan eta oso kuadro baldintzatua dela, erranen nuke, barne mundu horri lekua uzteko. Biziki zaila iruditzen zait, barne mundu bat bersotan plaf, argi, uztea, fite eta denek ulertzeko moduan. Baina bai, gero egia da plazan, eta horre ere betetzen du rol hori niretzako rapak. Askotan ez girela ari maite ditugun gaiekin, edo unkitzen gaituzten gaiei kantari, edo benetan interesatzen zaizkigun gaiekin. Bersolariak lan bikoitzain behar du gaia hartu, eta gai horri gero gainera beretik nola eginen dion erantsi ez. Baina abia puntua ez da hautu bat. Gaia ez duzu hautatu, gaiak leku batean emaiten zaitu. Neri bederen gehiago kostatzen zait hori lortzea bertsotan, eta aldiz rapean beti nik hautatzen dut gaia, nik edo taldekideek, baina hautu bat da gaitik abiatuta, hasieratik. Orduan interesatzen zaiguna egiten dugu eta nahi duguna. Bertsotan batzutan bai, batzutan ez. Pentsatu dut noizbait, baina ez naiz sekulan gai ikusi. Naiz gai ikusi sekulan hortarako urratsa emateko. Sekulan gai edo ezagik nola erran ez dut uste lortuko nukenik. Hori da nire ez dut uste odei, bertsolari bezala, odei denarekin ari litekenik hainbeste bizi ahal izateko adibidez, edo lanaldi erdi eta erdi ez dut uste emango lidakenik, baina bai, askotan nahi izan dut eta ez nola erran hori lan erdi egin eta gero bertsotan aritu baino, nahi niokelako eskaini denbora gehiago, nik ere bertsoaren lanketari eta horri desio nuke bai askoz denbora gehiago eskaintzea, baina ez dut inoiz urratsa egin hortarako. Eta batzutan da, batzutan ez, beti erranen duke dela, ez naizelako gai sentitzen hori egiteko edo. Baina gustora inen nukela urrats bat gehiago kantatzeko eta gehiago bertsoa gehiago ibiltzeko buruan eta hori dudarik gabe. Baina ez dakit zer aldatu behar den nire bizitzan hori egin dezadan, ez? Orduan, oraingoz, horri ibili da beti, eta hainitzetan errate dute kakazarra. Utziko dut, orain hemendik goitin dut maite dudana bakarrik. Beraz, zaituko naiz bertsotan, eta rapa idatziko dut, eta pasako dut egunak bideoklipak montatzen, nire zaletasun bat baita ere irudiarena eta hala, hortan pasako dut eguna, gehien ezagutzen dudan errealitatera ekarriz, hemen Siberu Xilabara edo hiru lurralde hauetara ekarriz,
nik uste dut bertsoa bide ederra egiten ari dela, eta bere lekua hartzen ari dela, eta segitu behar duela hortan, baina iruditzen zait badela behar bat bersoarekin jende berriaren gana iristekoa. Hemen ez da berme bat bertso saio bat antolatzea. Antolatzaile batentzat, ea lortzen dugun egun batean, antolatzaile batentzat berso saio bat antolatzea, entzule kopuru gutxieneko bat biltzeko bermea izaitea. Hori nahi nuke ederra litzake hori lortzea. Zer egin behar den hortako, egia erran ez dakit, baina uste dut presenteago egon behar dugula. Sozialki eta bertsoak bere lekua izan nahi baldin badu egiazki, hemen behintzat presenteago egon behar du.